zurekin hasiko gara, bale? Bale, A. Errealeko futbol zelaia. Anoeta. Bai. Berekin, euskal mitologiako pertsonaia. Basagao. Bai. D. 3 hondartza dituen Euskal Herriko hiribururik garestiena. Donostia. Bai. Euskara bultzatzeko sortutako kanpaina. Euskaraldia. Bai. F-rekin. Baiona bertan dago. Frantzia. Bai. G. Green Capital. Gasteiz. Bai. H. Euskal Herriko mendirik altuena. Itzapasa. Bueno, Maili, zurekin hasiko gea, bale? Bale. Arekin, zein da Arabako futbol taldea? Alavesa. Bai. Berekin, Euskal Herriko industrializazioa hiri honetan hasi zen. Bilbo. Bai. D. Donostiako jai nagusienetako bat. Danborrada. Bai. E. Bizi garen autonomia erkidegoa. Euskadi. Bai. F. Igeldo mendira igotzeko erabiltzen dena. Itzapasa. Ainhoa, zurekin jarraituko dugu. I-arekin. San Ferminak ospatzen diren hiria. Iruña. Bai. J. Entretenimendu moduan erabiltzen dira. Jolosa. Bai. K. Umeek pardelean egiten dutena. Kaka. Bai. L. Ahatearen oinak dituen euskal mitologiako pertsonaia. Lamia. Bai. M. Euskal Herriko sukaldari ospetsua. Itzapasa. Bueno, Maili, zurekin jarraituko dugu. G. Bilboko museorik ospetsuena. Guggenheim. Bai. H. Ikasten ari garen gradua. Haurrezkuntza. Bai. I. Euskaraz ikasi daitekeen eskola kontzertatua. Ikastola. Bai. J. Elikatzeko behar duguna. Janaria. Bai. K. Gasteizen juerga egin daitekeen kalea. Kutxi. Bai. L. Atletik futbol taldearen animali nagusia. Itzapasa. Bueno, Ainhoa, jarraituko dugu, N. Liburu bat non akzio bat narratzen den. Narrazio. Erantzun egokia novela zen. Bale, Mailirekin jarraituko dugu orduan. Maili, M. Euskal Herriko abeslari ospetsua. Mikel Laboa. Bai. N. Unibertsoan dauden indar eta gauza guztiak. Itzapasa. Ainhoa, jarraituko dugu. P. Buruko gaixotasunak aztertzen dituen zientzia. Psikologia. Bai. R darama. Jaietan dantzatu dezakeguna. Romeria. Bai. S. Sagarrarekin egindako edari alkoholikoa. Sagardo. Bai. T. Euskal gastronomian aurkitu dezakegun ogi zapal mota bat. Arto irinez eginda. Itzapasa. Maili, zurekin jarraituko dugu. O. Udan eta neguan ematen diren atsedenak. Oporrak. Bai. P. Trikitixarekin batera jotzen den musika instrumentua. Panderoa. Bai. R. Gasteizko okupa auzoa. Itzapasa. Bale, Ainhoa. U. Donostitik igarotzen den ibaia. Urumea. Bai. Z. Donostiako hondartza. Bat ere surfa egiten da. Zurriola. Bai. Bale, Ainhoa, zure bigarren buelta. H. Euskal Herriko mendirik altuena. Irurrek maila. Bai. M. Euskal Herriko sukaldari ospetsua. Itzapasa. Bale. Maili, zurekin goaz. S. Erratz gainean egan egiten duen pertsonaia. Zorgina. Bai. T. Herri honetan inauteriak ospetsuak dira.
Tolosa. Bai. Bermeoko arraun taldea. Itzapasa. Ainhoa, zurekin jarraituko dugu. O. Unibertsitateko lanak egiteko erabiltzen duguna. Itzapasa. Mai, zetarekin jarraituko dugu. Bertatik Getariako arratoia ikusi ezakegu. Itzapasa. Ainhoa, zurekin jarraituko dugu. T. Talo. Bai. M. Euskal Herriko sukaldari ospetsua. Itzapasa. Vale, Mai, berriro txiko guztia, vale? Vale. F. Igeldoko mendira igotzeko erabiltzen dena. Ferrokarrila. Erantzun zuzena funikularra zen. Joder. Vale. Ainhoa, jarraituko dugu. O. Unibertsitateko lanak egiteko erabiltzen duguna. Ordenagailua. Bai! Eta M. Euskal Herriko sukaldari ospetsua. Martin Berasategui. Bai! Bueno, Mai, Esan. jarraituko dugu L izkiarekin. Vale. Athletic futbol taldearen animali nagusia. Leoia. Bai! N. Unibertsoan dauden indar eta gauza guztiak. Itzapasa. R. Gasteizko okupa auzoa. Errekaleor. Bai! U. Bermeoko arraun taldea. Urdaibai. Bai! Z. Bertatik Getariako arratoia ikusi ezakegu. Zarautz. Bai! Azken Amaili. N. Unibertsoan dauden indar eta gauza guztiak. Bueno, Mai, denbora bukatu da sentitzen dut. Bat falta zaizu oraindik eta Ainhoak ordea bakarrik bat faiatu du. Orduan, irabazlea Ainhoa dugu.